Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula, jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, amen. Egin dezagun otoitz. Aita ona, zuk adopzioaren graziaren bidez, argiaren seme-alaba egin gaituzu. Iguzu, akatsaren ilunpetatik kanpo bizi gaitezela, eta beti zure egiaren argitasunean bizi gaitezela. Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko terrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Amos profetanen liburutik. Egun hartan jasoko dut Daviden etxola eroria. Horma pitzatuak beteko dizkiot, eta lurreratuak jasoko. Aintzinako eran barre egingo dut, eta Israeldarrak berriro jabetu ahal izango dira. Edom lurraldetik, eta nireak izan diren nazio guztietatik geratzen denaz. Hala diot nik, hori guztia egingo duen jaun honek. Honela dio jaunak, badatoz egunak, hazia erein orduko, uzta biltzeko garaia izango da. Mahatsa zapaldu orduko, berriz biltzeko garaia izango da. Mendiek eta muinoek ardoa isuriko dute. Nire herri Israelen zoria aldatuko dut. Desegindako hiriak jasoko dituzte, eta berorietan biziko dira. Mastiak jarriko dituzte, eta berorien ardoa edango. Baratzak landatuko dituzte, eta hoietako fruitua jango. Bere lurraldean landatuko ditut, eta nik emandako lurretik ez dituzte inoiz aterako. Zure jainko jaunak esan du, jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari lur guztiak, egin alaitzu haren naia, zoazte pozik haren gana, gora eta gora ari kanta, kanta jaunari lur guziak, egin alaitzu haren naia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan, Joanen ikasleek Jesusen gana aurreratu eta esan zioten. Nola egiten dugu, fariseuek eta guk hainbeste barau, eta zure ikasleek ez. Jesusek erantzun zien, ez daietara deituak egon ote daitezke triste, senar berria haiekin duten bitartean, etorriko zaie bai, senar berriak helduko dieten eguna, orduan egingo dute barau. Inork ez dio jantzi zaharrari, oial gordinezko adabakirik josten. Adabakiak jantzia behartu eta zarratada handiagoa egingo luketa. Ez da ardo berririk ere sartzen zahagi zarretan. Bestela, zahagiak lertu egingo litzateke. Eta ardoa isuri eta zahagia galdu. Ardo berria zagi berrietan sartzen da, eta horrela biek irauten dute. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jesusen garaiko fariseuek eta itzal handiko pertsonak eta ongi ikusiak ziren pertsonak eta ohitura zuten baraua egiteko. Baino barau egiteko halako esan genezake zalaparta atera behar izaten zuten. Denek jakin zezaten haiek baraua egiten ari zirela.
Horregatik, zakukiz jantzi, arpegia desitxuratu, hautse buruan bota, eta modu hortako gauzak egiten zituzten, denek ikusita esan zezaten ze pertsona usteroa, ze pertsona ejemplarra, ze pertsona ona barau egiten duena. Jesusek erakutsi zien bere ikasleei holakorik ez duela nahi kristauen artean. Hau da, barau egitea, edo sakrifizioaren bat egitea, edo miserikordiazko obraren bat egitea, besteek ikusita gu txalotu gaitzaten. Horrek ez du esan nahi, izkutuka edo lotsatuta ibili behar degunik, baina gure borondate izan behar da, barau egitean, baraua egitea. Norbaiti laguntzean, pertsona horri laguntzea. Eta besteek ikustea, ez ikustea, hoia guretzako ez da importantea izan behar, hori da Jesusek nahi duena. Eta are gehiago, ez badira enteratzen, ez badute ikasten hobe. Modu hortan, Jesusek dion bezala, izkutuan ikusten duen gure aitak, harrek emango du benetako oparia, benetako saria. Eta gaurko evangelioko aurreneko parte honetan, gutxi gora bera ontaz baita ere, edo hau Jesusek errealidade hau gogora ekartzen du. Fariseuek esaten diote, nola da posible? Hain zuzen ere, hainbeste barau eta Joanen ikasle batzuk ere bazauden hor, hainbeste barau eta zure ikasleek ez dute bat ere baraurik, bat ere penitentzirik egiten. Eta Jesusek alde batetik, haiek egiten zuten baraua, ez zien esan nahi, ez zien alako erantzuna eman, bai, guk ere egiten dugu eta zuek baino gehiago edo holakorik ez. Beste modu bat ere erantzun zien eta modu hortan bi gauz ulertzera ematen dizkie. Lehenengoa, hain zuzen ere hori, berak ez zuela holakorik esan behar, eta bigarrena esaten die nola da posible, ez daietan ezkon berriarekin daudenak barau egitea. Honekin, aiatuko zaie garaia, senar berriak kenduko dieten garaia, eta orduan egingo dute barau. Eta bigarren alde batetik hori, ez dela barau egin behar besteei esateko edo besteak baino hobeak konsideratzeko, baino bigarren gauza ere erakusten digu Jesusek baraua ez daitekela helburu bat bezala hartu, edozein momentutan egitekoa. Badaudela, garaiak egon daitezke barau egitekoak. Elizak egiten du bereziki Garizuman, kristauok. Momentu batzutan egon daiteke barau egiteko baino ez erabat. Kristau bizitzan Jesusek ez du baraua helburu bezala hartzea, baizik eta medio bat bezala. Beste helburu batera aiatzeko medio bat bezala. Horregatik, garai guztiak ez dira barau egitekoak. Eta Jesusek hori ulertzera eman nahi zien eta eman nahi zigun guri. Hau da, baraua ulertu behar degula, bere betetasun horretan zertarako dan, noiz egiteko dan, eta sekulanez besteen aurrean gure burua goratzeko bezala. Eta bigarren gauza, gaurko evangelioetan agertu zaiguna, bigarren errealidadea, eta honekin bukatuko dut, Jesusek aipatzen di hori, jantzi zaharrari, adabaki berri bat jarri, edo jantzi berriari adabaki zahar bat, edo ardo berria zagi zaharretan, edo zagi berrietan ardo zaharra. Horrekin, Jesusek ulertzera eman nahi digu bi ejemplu horiekin, bi metafora horiekin, Jesusek ulertzera eman nahi digu, eta ulertzera eman nahi zien garai hartako jendeei mentalidadea aldatu beharra zaukatela. Itun berria, hau da Jesusek erakusten ziena, ez zezaketela ulertu itun zaharreko mentalidadearekin. Horrek ez du esan nahi kontrakoak direnik, itun berria eta itun zaharra, baino bai aldaketa bat badagoela. Jesusek esan genezake modu askozaz ere sakonagoan erakusten bai ditu itun zaharrean ja agertzen diren gauzak, baino ongi entenditu ahal izateko mentalidadea aldatu behar zuten. Eta ze mentalidade zaharra zanura, batez ere normari erabat atxikitutako mentalidade bat, haientzako araua, norma, dena hola zan. Kanpoko kultuari era bat esan genezake emandako liturgia bat zeukaten. Hainbeste gauz egin behar dira, ez da gizen bat txori batzuk hil edo usoak edo ari bat edo
kanpoko gauza baino akaso bihotzetik ateratzen ez zirenak. Eta Jesus nahi du benetako otoitza, benetako liturgia bihotzetik ateratzea. Eta gero norma guztiak maila berean jartzen zituzten, bereiztu gabe zein ziren importantenak eta zeinez. Eta Jesusek erakusten digu batez ere lehenengoa maitasuna dela. Horregatik eskatzen die eta eskatzen digu mentalidade aldaketa hori berak erakusten duena ulertu ahal izateko, bizitu ahal izateko eta gozatu ahal izateko. Egingo ditugu orain gure eskariak. Eta gaurko egun honetan eskatuko dugu, hain zuzen ere, egiaren bila bizi diren guztien alde. Egia bilatuz, aurki dezatela, eta jangoikoa eta Jesusekin bat topo egiteko aukera izan dezatela. Jesus maite, maite, maitea, izan beti gure jabea. Jesus maite, maite, maitea, izan beti gure jabea. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Jainko maitea, zure sakramentuetan ahalmenez egiten dituzu gauza handiak. Iguzu gure zerbitzua, zuretzako dina izan dadila Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zurekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari, egokira eta zuzen. Egokira bai eta zuzen nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko al guztidun beti ereko horri Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu, salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusia eratu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin guk ere zure ospetaintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, santu, santu, santua. Zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak, Osanna zeru goienetan, Osanna zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berriona horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako.
eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose, bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik. Emaiguzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den, zai gaudela zurea dezuerreretza, zurea kospeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna ni ez naiz inor, zu nere etxean sartzeko, baino esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Komunioan eskaini eta hartu dugun biktima eukaristikoak bizi arazi gaitzala jauna. Zurekin bat eginik maitasunean, betiko fruituak eman ditzagun Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zu egin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela, jainko guztia duna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari. Zeruko Ama, izar argia, zugana gatoz pozik. Zeruko Ama, izar argia, zugana gatoz pozik. Gure bihotzak hartu itzazu, zaindu gaitzazu zerutik. Gure bihotzak hartu itzazu, zaindu gaitzazu zerutik.